Gaurko barajak Atlantiseko hiri sekretua ezagutzera gonbidatuko gaitu. Kutxa berezi honek agurtza gaitu, ikuste dezun bezala detaile pila bat dituena. Eta hain berezia, kartak bi zatitan banatuta daudela kutxa honen barruan. Eta karta hauek pasada bat dira, fin-finak dira, leun-leunak, eta egia esan oso erosoak. Ikusten dezuen bezala, kasu honetan karta guztiek dute arte berezia, baina beti bezala bereziki figuretan nabaritzen da detaile extra hori. Asko gustatu zaizkit baraja hontako jokerrak, ze ikusten dezuen bezala puzzle bat osatzen dute, baina gainera edozein orientazioetan jarrita, kartek beti osatzen dute irudi oso bat. Zer iruditu zaizkizue baraja honen sekretuak?